Bueno, gaurko eguna egun pozgarria da. 8 hilabete ondoren, bueno, ba, aurreikusten genuen zaila izango zela aurreikusten genuen obra hau, ba, bukatuta dago jada, eta ikusten duzue gaudela errepidea itxita egon dan puntu honetan, gaur bertan zabalduko dugu errepidea. Obraren nondik norakoak esplikatuko ditut nik. Obraren zuzendaritza guk eraman dugu errepideen departamentutik, foru aldunditik. Hau lehendik zetorren kontu bat zan, baino, nik uste legealdi honetan eman diogula, azkeneko bultzada eta premiazko eta lehentasunezko obra zela, kontutan hartuz, ba, bertan, abian jartzea erabaki genuen. Obra zaila izan da, konplikatua, itsaslabarra eutsi egin behar zalako eta baita errepidearen euste lanak ere egin ditugu. Pixka bat atzeratu da esan bezala, ba, eguraldia medio, ikusi duzue ze negu izan dugun, oso negu luzea, baina zorionez, nahiz eta komplikazio eta baita ere, nolabaiteko, luizi batzuk ere izan ditugu, exekuzioaren barruan, ba, bueno, ja esan dezakegu bukatuta dagoela, arriskua ekidin dugula eta errepidea ere gaur bertan zabalduko dugula. Bueno, como decía, hoy es un día feliz, un día de enhorabuena. La obra ha sido una obra complicada porque teníamos que sostener lo que es el acantilado y también la carretera que estaba, pues, un tanto descalzada en algún tramo. Ha sido una obra complicada sobre todo por el invierno tan duro que hemos tenido. Ha habido también algún desprendimiento a la hora de la ejecución, pero estamos de enhorabuena porque ya está terminada, aunque con un poco de retraso, y ya el desvío de la carretera por el faro y por el puerto ya acaba hoy y hoy mismo abriremos la carretera. Como digo, ha sido un trabajo interinstitucional. Estoy acompañada por el viceconsejero Antonio Aiz y por el alcalde de Hondarribia, Txomin Sagarzazu, y esperemos que esta obra, dé estabilidad y seguridad a los ciudadanos también, ¿no? Niretzat gaur egun pozgarria da oso. Ta esan den aritikan abiatuta, hau da, instituzioen eta erakundeen arteko elkarlana aipatzen dugunetan, ba, hori da, herritarrek eskatzen digutena. Hain zuzen ere, herri zerbitzua eskaintzen ari garenoi, ba, adostasun bideak bilatzea eta konponbideak bilatzea arazoak sortzen direnean. Hau ez da arazo berri bat, hau aspalditik datorren arazoa da, eta horretan, nik eskerrak eman behar dizkiet bai Aintzaneri eta bai Toñori, baina bai, foru aldundiari eta jaurlaritzari, hain zuzen ere, horixe gertatzen delako, zenbaitetan argi ez den eskumena noraino iristen den gertatzen denetan, ba, arazoak handitu egiten dira. Oraingoan ez da horrelakorik izan, oraingoan justu beste zerbait izan da. Eta izan da, justu, ba, adieraztea, ba, badago arazo bat, eta herritarrei zerbitzu eman behar diegu ahalik eta modurik egokienean. Eta beraz, hori da egin dena. Quiero transmitir, desde luego, mi agradecimiento a esta colaboración interinstitucional, porque es verdad que muchas veces cuando cada institución, cada administración recuerda cuáles son sus competencias, es verdad que a veces se nos quedan algunos vacíos o limbos, ¿no? Y es verdad que ante esa situación la respuesta que hemos obtenido ha sido la de la colaboración. Y por eso, mantengo, mi agradecimiento tanto a la Diputación como al Gobierno vasco. Bueno, beraz, jadanik irekitzat ematen dugu errepidea. Por lo tanto, ya damos por abierta la carretera que ha estado cortada durante todos estos meses.